89.63 FM. Latrik irratia. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaur euriak zigizana piripiri mor lar-larraren guen jeniko atrio gainean, ala ere pladurraren epeltasun ontan bildua jendeta. Han, telebibauko gure lankideak hemen daude. Hola, Joseba, ¿qué tal? Bera jentxiua batien pasian. Izan ere, ekitaldia dog friendly dela kontutan hartu behar dugu, bai? Han, pupiren ipurtaldean ertzainaren musika banda txindatak tenplatzen ari da. Gogoratu gure telefonoak irekita daudela, eta hitzak zeinek asma, arek premilua. Hogei urte dira, mila milioi gure kontu ordaindu zela mustroa. Ai ama, abanberden muturra da, arrakastaren gailurra. Euskalokiek erekizuen salvaziaren ikurra. Bizten honeko beste hainbaten antzera, platillosen semeari egin zuten arrera. Ustelkeriaz botera lortzea, hau da jeltzaren afera. Zuek zarete legearen jabe. Tranpata artearen zale. Ez dintzaileak, lamanditza txarrak dituzela eta Burger Gemeren aurrean jarri zinen buliaka. Kaleratu odiala eragozpenik ez bat, aguzti honen atzean arandun dauden. Urritiko txean makurregi hartzak, kampantile mantzak, gora eta gora beste bidarteren hankartean. Bai! Zuek zarete legearen jabe. Tranpata artearen zale. Zuek azpikeriaren errege. Ederrak pintxuak, Janitzak, frankerik, denak alumniotan bilduta eraman baino lehen. eskerrak bekarioek, hartzaken eskua ere somatzen da. Bekarioetan, ala pintxuetan. Beno, telefono dei bat dugula dirudi, bai? Ni almaiz, Bai, zuzea, nondik deitzen diguzu? emetik onjarbitik, ertzea, izeskutua, apinua izan lehike. Zuek zarete legearen jabe. Tranpata artearen zale. Zuek azpikeriaren errege. Tranpata artearen zale. Hogei urte dira, mila milioi gure kontu ordaindu zela mustroa. Ai ama, abanberden muturra da, arrakastaren gailurra. Euskalokiek erekizuen salvaziaren ikurra. Bizten honeko beste hainbaten antzera, platillosen semeari egin zuten arrera. Ustelkeriaz botera lortzea, hau da jeltzaren afera. Ez dintzaileak, lamanditza eskasak dituzela eta Burger Gemeren aurrean jarri zuten buliaka. Kaleratu jada eragozpenik ez bat, aguzti honen atzean arando dauden. Urritiko txean makurregi hartzak, kampantile mantzak, gora eta gora beste bidarteren hankartean.